da San Juan, gainditu dute. Irtera honetan, 3. Orio, 4. San Juan. Castro eta Urdaibairen artean 5 segundu bakarrik baserri. Estropada dugu. Bai, Urdaibaikoek badakigu talde indartsua dela, ez dute amurre emango. Orain aizea pixka bat aurka dute eta hemen ikusiko dugu. Hemen diferentziak ateratzeko aukerik bali ditu Castrok edo Urdaibaik murrizteko, ez? Ikusten da bigarren ziabogon eta 4. kaletik hori jo zertxo baldenago sartu dela Pasai Donibane baino eta aterare horrela eginda, ez? Eta horre beraien arteko leia hori eta ikusten da Castro Urdaibai, Urdaibai Castro hor egon daitekela gaurko bandera, ez? Castro buruan, Urdaibai hurbilago 4 segundora. Pentsazazuen ondi datorren, 8-9 segundora izan da une batez Urdaibai. Orio 11-ara errekuperaturi, San Juan 12-ra. Castro eta Urdaibairen artean dago leia, 4 segundo. Behin-behineko sailkapenean 3. San Pedro litzateke orain 7-ra. Bigarren txanda irabazi duen 11-a. Orio 4. litzateke 11-ara. Beraz orain Urdaibai eta Orioren arteko koska 2 puntukoa litzateke. Gaur, lehendikan puntu bateko abantaila dute Bermeokoek. Baina asko falta da oraindik. Brankaz lanean orain, Castro eta Urdaibai. Orio 12-ra, San Juan 13-ra. Oskar Novoa da gurekin, San Juan 13-ra. 4. oraintxe, Orio 12-ra. Az estropada ikusten ari garen. Gogor hasi zarete aurreneko luze bikaina, baina bigarrenean joan egin dira. Hombre, bigarren hasieran ikusi egun nola Castro junda aurrea, eta bai, eta ez gentorren oso gaizki, baina bueno, bukaeran ematen du hori jo pixkat eskua bota digula, eta a ber. Ez aldu honek buruan eraginik izango, gaur baliteke eta bigarren txandako denborek ere balio izatea, Kaiku ere horselegoke eta ostegunerako diot, datorren osteguneko sailkatze estropadarako. Bai, bueno, liga guztian ikusi egun nola tandak eta oso berdindua dauden, eta badakigu bukaera arte ez dutu behar dela, ez? Porque igual bigarren tandako baten bat igual sartzen da, eta hori liga guztian horrela pasatzen da. Eta bueno, osteguneako pues, hor dago beti buruan, baino denak, ez gu bakarri denak, oseak. Barruan ikusten aldezu, zeuen burua? Hombre, gu barruan ikusten geha, ez? Baino ikusiko dugu. Ostegunekoa badakigu nolakoa dan, eta ikusiko dugu gu barruan ikusten geha. Mutilak eta konfiantzakin daude, eta estropada honak egiten nahi dira, eta, bueno, esperantza badegu, eta, a ber, ondo ateatzen dan dena. Suerte ba. Vale, eskerrik asko. San Juan eta San Pedro, itxaropentsu. Donostiako lehiari begira. Itxaropentsu, Castroko gorriak dira, Castroko saleak. Eusten orain Castro Urdaibairen aurretik 5 segunduko errentarekin. Eta Erne, San Pedroren demora erreferentzi garbia delako, eta San Pedro behin-behineko sailkapenean orain 3. litzateke Orioren aurretik. San Juan eta Oriore parean dira, beraz hauen arteko dantza une batetik bestera aldatzen da. Eta Castrok eusten orain, eustsi egin dio luze honetan Urdaibairi. Eta gero poparian lehen oso ongi etorri da La Marinera. Ea zer gertatzen den azken ziabogaren ostean. Bai, bigarren luze horretan tartea sartzea lortu du Castrok, bere bigarren kale horretatik, ez. Eta hori ikusirik, bigarrenean zer egin duten, esperantzak izango dituzte laugarrenari begira, eta orain sufritze luze honetan, abantaila hori mantentzea gutxienez, ez. 6 segundo bat gehiago orain Castrok Urdaibairi. Eta San Juan eta Oriore 15-era dira. Hor da La Marinera. 300 metro falta dituzte. Kanpoko balizetara iristeko. Hortxe ari dira Castroko gorriak. Eguna borobila doa momentuz Joseba Fernandezek prestatutako kuadrilarentzat. Urteak gogorra izan da hemen Castro aldean. 3 gora berak alde batetik, gero sosketak eta kale banaketak ere batzutan ez dira lagungarri izan, baina ligak erregularrenari ematen dio saria. Igaz Castro goiti bera menperatu zuen liga, eta aurten bigarren txanda horretatik zailtasun handiak izan dituzte, baina gaur bai, gaur suspertu dira, horrezko txandan sartuta, beste motivazio batekin ari dira hor. Eta orain 7 segundo Urdaibairi. Orio eta San Juan 16-ra. Eta Kaikuren denbora orain Orio eta San Juanek eginikoa, baina hobeagoa litzateke. Erne datu horrekin ere. Hortxe da Castro. 7 segunduko errentarekin maniobra egiten hasi dira.
Iker Jimenoren agindutara hor gorriak. 14:45. Lehen San Pedrok 14:56 markatu du. Bandera bila Castro, Urdaibai 7 segundora bigarren. Atzetik parean Orio eta San Juan 16 segundora. Pixka bat lehenago ontzia zuzendu Oriotarrak, baina pare-parean dira biak Baserri. Bai, ez dago alde handirik, horre hirugarren ziabogorretan segundo bat edo aurretik eman du Oriok laugarren kaletik, eta Castrok lau hauetan denbora honena markatu du eta orain artekoen are bai, eta aukera guzia ditu laugarren kalearuntz futeko lasai, besteak trabik egingo ez diotelakos, ez Pasai Donibanek eta ez Oriok, ez? 7 segundo ziabogan orain, 10 Castrok Urdaibairi. Lehengoa gertatzen ari da, 11-12. Castrok hor abantaila badu bigarren kale horretatik eta ezagutza ere bai, eta horrek ikaragarri balio du horrelako oreka dagoenean. Castro gaur ongi ari da, Joseba Fernandezek asmatu du goitibera. Castrok Urdaibairi 9, Orio 19, San Juani 20. San Juan eta Orio Kaikuren denboratan datoz. Hirugarrena beraz Urdaibairen atzetik San Pedro litzateke, baina oraindik asko falta da, 1000 metrotik gora. Castrok Urdaibairi 11-7 segundokoa zen azken ziabogan diferentzia. Bai, eta azken luze hau azkarro egingo dute, nik uste dute txandak aurrera doan neurrira, haizea pixka bat gora, batipat ematen dur kanpokaldetik gehiago mugitu dela. Bai, gure ananometro ez da asko mugitzen dagoen lekuan, baina guk atzetik sumatzen dugu eta ikuste ditugu hemengo banderak eta zertxo bat gorago dagoela haizea, eta laugarren eta azken luze honetan hori izango dute abantaila, ez? Eta horre norabide jatorren hartzeko alegin horretan Castro izugarrizko etekin ateratzen nahi da. Hori, batetik denboraldian zehar behartzuten eta bezalegoan aurrean oainik eta hobeago eta kontxa bezperan, ez? Baina irabaztea gauza bada eta horrelako nagusitasunarekin irabaztea beste bat, hor dago gakoa. Eta orain artean bigarren postuarekin konformatu behar izan dira San Miguel Ligan, baina gaurkoa aukera ikaragarria dute Castrokoek alde batetik bandera irabazteko zalen aurrean eta bestetik psikologikoki ere aurrera pauso handi bat emateko. Erne une honetan Orio sufritzen ari da San Juan 3:20, Orio 21, datu guztiak kontutan hartutza eta GPS-aren datuak mai gainean ipinita. Urdaibai bigarren ikusi zeurruti 15 segundora, gero 6. Orio 23 segundora. Beraz Urdaibai eta Orioren artean 4 puntu zelkapen nagusiari begira, oso puntu garrantzitsuak dira hoiek. Eta egurrean dator Castro 15 segundu Urdaibairi, San Juan 21, Orio 24. Luis Javier Amenabar Orioko ordezkaria gurekin, kezkatu xea, puntu garrantzitsua daudelako jokoan, hemendik aurrerako guztiak hala dira, eta estropada honek asko markatu dezake, gauza horrela jarraitzen baldin badute. Estropada honek asko marka dezakela ligaren norabidea edo ikusirik gauza nola dauden. Bai. Nik uste, gu esperantza hundikin etorri geha, baina, ezagit, ez dijua edo bestiak ito dijuaz, gu baino. Gaur batez ere Castro ikaragarri, etxean, erakusten ari zen, eta zuena ez dakit, atzo ondo ez, eta gaur ere asmatu ezinik, bi estropada txar ez unerik onenean. Ez, gaina nik uste, lana oso ondo iten nahi diala, baina, ez diateatzen gauzak eta espero dezagun ostegunean ondo ateatzia eta hori aprobetxatu berko dugu. Burua bilekutan Ligan eta Donostiako banderan lan gehiagi? Ez, oain arte burua okideu Ligan. Ja gaurtik aurrea Donostiko banderan noski. Suerterik onena. Ezkarrik asko. Erne beraz Castrorekin. Orain norabide aldatu dute, lehenengo datoz, lehenengora asmatu dute goitibera. Aldatu eginda pixka bat orain itxasoaren egoera, eta hori ederki irakurri dute Castroko gorriek. Ongi Joseba Fernandezen gizona, garaipen ikaragarria. Orio errekuperatu da pixka bat San Juanekin duen lehian, hor dator Urdaibai bigarren, Castro! Bai, la marinera! 19:28 marka berria jaun Andreu! 19:29 zen marka! 19:28 Castro! Urdaibai bigarren!
oraintxe amaitu du Urdaibai, 15 segunduko atzerapenarekin hori hirugarren, San Juan laugarren. Ikaragarria estropada